barregarri bat, beldur pixka bat. Ez? Beldurrezko bat barre pixka bat bat? Barre eta beldur. Kata berean barrea eta beldur. Gazta eta bera ekipaz. Eta hasi baina. Ezkera oso ondo dut. Kukua. Esan lakari, kukua. Ipuña. Hasiko da. Begia terne. Oike. Bena diak tempre. Ni gaina gondako. Bai? Una bonita. Ni gaina, seguro. Mia. Eta zuen